Aste honetan eunaten pilotaje froga batzuk egin behar genituelaren berri izan genuen, irakasle baten akatsa izan zelarik, bai zuzendaritzak eta bai irakasleak egia eskutatu egin ziguten eta ez ziguten froganen berri eman. Egin behar genuen bai DBH lehenengo mailakoak eta bai batxilergo lehenengo mailakoak eta ez ziguten ez ikasleei ez haien gure gurasoei informaziorik eman. Beraz, egoera honi hau ikusita, planto masibo bat egitea proposatu egin dugu eta ikasleria antolatu eta asanbladak prestatu egin ditugu bai ikasleriarekin eta auzo batzarean bildu egin gara auzaren babesa eta elkartasuna ere izateko. Gaurkoan, emateko ikasleria borrokatzeko grinarekin antolatu egin da eta sortzietatik aurrera ikasleriarekin batu egin gara eta azterketa honen informazioa pixka bat azaldu egin dugu. Jarraian, Txankrako gazteak eta auzokideak emateko batena guzian elkartu egin dira, eta hezkuntzako funtzionarioak etortzen etorri direnean, sentada masiboa egin dugu bai atena guzia. Argi utzi dugu, eunaten erasoen aurrean ez garela makurtuko eta beti erantzun bat izango dugu. Sonido, no sé si te suena.